Arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Donostian gara gaurko honetan, Galiziatik etorri gara, utzi ditugu alde batera orduan izandako goraberak. Gaur hemen estropada garrantzitsu bat izango dugu, asteburua bera osotasunean izango da mamitsua. Besteak beste, talde bakoitzak bere toki hartu nahi duelako ligan. Eta emakume eta gizonezkoentzat asteburu hau benetan goi mailakoa izango da. Eta dida batean, bere alaziko delako estropada, bosterdiak gainean ditugu, bagoaz Ibon Gaztañazpi lankidea agurtzera. Gaztañazpi jauna, arratsaldeon, ze moduz? Baita zuri ere, Mikel, kategorian. Bueno, kontxan gara, estropada beti mamitsuak hauek, ez da iraileko estropada handia historikoa, baina estropada honek ere badu bere pisua liga barruan, emakume eta gizonentzat eta jende asko gainera gaur. Jende asko eta gainera eremu honetan historikoki diferentzia handiak egon izan dira traineroen artean, gaur giro gozoa dago, oraintxe ikusiko dugu, baina uste dut Koruñak, Galizia baino Koruñak beti uzten du aje bat, kirolarloari nagokio orain, ale bat aje bat uzten du, eta iruditzen zait, oraintxe hasiko garela pixkanak ikusten traineru bakoitza asentatzen. Aipatuko nuke, Euskotren Ligan hor goran espero genituen iruta Tolosaldeak egin zuen estropada, eta gero, Euskolabel Ligan, beko borroka zaratago, bigarren txandan, bi olearra handi, Urdaibai eta Donostiarra, eta ikusi egin behar, hirugarren txanda horretan, esate baterako, Zierbena bandera irabazi zuenak, Getariak berak, nola funtzionatzen duen, Hondarribia eta hori horrekin. Gauza asko ikusteko, Mikel, eta giroa egonkorra, baina olatuska pixka bat izango da. Bada, ikusi ditugu beroketak egiten hortxe olatuaz gozatzen patroi eta arraunlariak. Goazen orain Eritz Hernández lankidea agurtzera, uretan da jadanik, zuei gero protagonisten hitzak hurbiltzeko gogoz. Arratsaldeon Eritz, ze moduz? Arratsaldeon bikote, arratsaldeon Euskal Telebistaren ikusle guztioi, zoragarri azkenean Euskal Herrian gaude traineru lasterketa estropada bikain honek ikusteko, eta aipatu dezute mamintxua, oso mamitsuak izango dira, lehen aldiz adibez Euskotren Ligan Oiarrak txanda berean ikusiko ditugu, eta Ibonek aipatu dena, bigarren txanda hori Urdaibai eta Donostiarrarekin ere, zinez ikusgarria izango da. Beraz, dena hemen prest, uretan, aipatu dezute olatuak, ez dago mugimendu handirik hemen badia barruan, kanpoan segurazki desberdina izango da, baina tira, hemen ere uretan prest gaude, beti bezala sekulako estropadak ikusteko. Bueno, eta orain hasierako datu teknikoak Asti erakundearen laguntzarekin, Euskalmeten laguntzarekin ere bai, eta berehala datu pantailetan berritasun garrantzitsu bat ere badugu, zailtasun maila hemen datuak eta gero ingo ditugu beste ñabardura guztiak. Hemen ikusten dugu, Mikel, gaurko itxasbera eta itxasgora nauz izan den, hirurak pasatxoan izan da itxasbera, eta gauko bederatzi terdietan itxasgora izango da, beraz, ura marea erdiran eta gorantz, hori da garrantzitsua, eta marea hilak ez dira, erdi mailako mareak dira, 69ko horra koefizientearekin, beraz, korrontea bai, baina aparteko intarri gabe, hasiera batean, bentsat horixe, iragarrita daukagu. Bueno, aizeari buruz ere hitz egin beharko dugu, baina ikusi egin beharko dugu bestetik nola ditugun olatuak ze eratako pronostikoa dugun, eta metro batetik bera, baina poliki agian garrantzia har dezakeena, ezta? Eta aldez aurretik batimetria egon. Hori da, hortxe ongi ezagutzen dugun eremua, horra pantxarria, ikusi dugu sakonera gutxi Santa Clara azpian, eta honek ere baditu bere martingalak, eta argi, itxasoaren olatuaren datuak, Mikel, hauexek oraintxe ikusiko ditugu, 0,7ko batazbesteko olatuak espero ditugu, horra errepunpagunea esate baterako Urgul inguru hortan, zikina, eta olatu horiek, kanpoko balizetan, metro herri pasatxokoak izango dira, eta argi, ekarrialdiarekin pantxan metro eskaz bat hartu dezakete, eta hemen betikoa badakigu. Ondo gutxiago, olatu gehiago. Eta badia barruan, abanikoaren forma, metro erdi gutxi gora bera, beti ere ekarrialdiarekin. Bueno, eta hementxe duzue ikuspegi zabal horretan, gaur kontuan hartu, iraileko estropadarekin konparaketa eginda, pixka balenago dela irtera eta amaiera, akariun parea. Hori ere ikusten duzu ongi horre planuan. Eta haizea nolabait ipar-mendebaldeko haizea izango dugu gaur. Ipar-mendebaldeko haizetxoa aparteko indarri gabe, estropaderen muan zuzen sartzen dena. Haize horrexegatik ikusi dugu nola kanpoko itxaskorronteak gaur joera pasai aldera, ekialderantz izango duten, eta
Honen bestez, Mikel, gaur estrenatu dugun beste... Hori da. Zailtasunarena. Hori da, irizpidea dida batean esplikatuko dugu, zenbaki bat 10erako eskalan, eta gaurkoa hauxe da, bikoa. Zer esan nahi du, Ibon Gaztañazpi, baldintza nahiko onak izango. Baldintza, oso onak, nahiko onak baldintza. Ardatzak alde batetik haizea eta bestetik itsasoa olatuak. Eta garrantzitsua funtsezkoa, marea ez da ekuazio honetan sartzen. Bueno, aurkezpen tekniko horren ostean, goazen orain kale zozketarekin eta fabrika bandera jokoan, hain zuzen lehen kaletik arituko da Hondarribia, bigarrenetik Tiran, hirugarrenetik Ibaika, laugarrenetik Kabo, hori emakumeen lehia honetan, lehen txandari dagokionez, eta gogora dezagun sailkapen nagusian, Arraun Lagunak Galizian garaile izan da gero dugula lidertzan, eta jarraian Tolosaldea, Donostiarra eta hori hauek ohorezko txandan, eta lehen txanda honetan ikusiko ditugu, 5. postuan dugune Hondarribia, Cabo da Cruz, Ibaika eta Tiran esan bezala, orden horretan zailkatu baitziren Koruñako bigarren jardunaldian, lehenengoa zoritxarrez bertan bera geratu baitzen. Epailen agindutara kokatuta ditugu, dena pres jadanik eta Tiran bakarrik falta zaigu Ibon, behar bezala kokatzeko. Olatuzka pixka bai. Gaurko olatu moto honek kanporant ez duen baraz ondirik egiten, baina barruga asko eta asko lagunduko di. Gaur olatu bizia ikusiko ditugu popari. Ea ba. Horentxe, laurak. Horentxe laurak. Eko egoki kokatuta daude. Aizia indarroso gutxirekin 6-8 kilometro orduko aiziak dauzkagu orain. Une honetan 6an dago geldi anemometroa. Eta gorantzestu egingo honek. Ez dute inolako arazorik eusteko ere, patroiek eta arraunlariek, horrek garbi adierazten digu, nola dauden gaurko honetan ontsako utxak. Bai, semaforoarekin arazo tekniko bat izan da, eta erabakiak hartu behar dira, atzerapenik eta ez izateko, eta horrela zegoaz. Argie. Bandera gorria, bai bera! Tiran atzeran zarrapatu. Gara itxarrako olatu bat. Hasi da, jaun Andreok. Hirugarren jardunaldia fabrika banderaren 7. edizioa jokoan, eta gaur beste nobedade bat hemendik aurrera Euskal Telebistak ekoiztutako estropada guztietan, barruko kamera gehiago izango ditugula, orotara 16, eta txanda bakoitzean adieraziko dugu, nortzuk eramango duten, beti bezala txandaka joango da hori, rotazio bizian, txanda honetan Hondarribia eta Ibaika ditugu kamaratxoarekin, eta bai nahi eran, baita ere gure web orrialdearen bidez eta telebista moderno xamarratu zuenok, botoi urdina sakatuta, bakoitzak nahi duen kamera hori jarraitu ahal izango du. Hau da, ikus ahal izango duzu programa osoa Euskal Telebistaren lehen kate honen bidez eta nazioarteko katearen bidez ere bai nahi baduzue, munduko edozin lekutatik, eta gero zuen kluba edo zuek urbileneko ikusten duzuena txanda horretan, hori bigarren pantailatxoan ere izango duzue eskura. Arrituta, Mikel, Hondarribia 0 kalerantz, izango nuke dijoa. Hortxe, hemen lehenbiziko kaleak fama honik ez du, batez ere eremu honetan. Horengo zikingune honetatik atera zindelako. Errepunpa horrek eta sortzen du errespetua, baina gaur ez du ematen momentu zain txarra dagoenik eta behar bada horregaitik erabakia. Bueno, hemen dugu Eskifaia, Hondarribiarrena eta patroilanetan Miren Garmendia. Oso maila ona eman da, Koruñan markatuta, Hondarribako oso ona. Trainerua. Tiran ez bezala. Zailkapeneko zuloan dugune Tiran, David Zerodio, entrenatzaile lanetan eta Del Rio, patroi lanetan, eta hor dituzue. Hauek alde batetik kuadrilla osatzeko, morrazo inguruko, hor beste klubetatik, meiratik eta txapel aldetik eta eskatu dute nolabait fitxaketaren bat eta lortu ere bai, baina ematen du kuadrillarik aparen hause dugula. Hemen Ibaika, Mendizabal prestatzaile, Natalia Tubio Galiziarra, joan zen urtean Donostiarrako bigarren patroia izan zena, hori gaur arraun luzearekin. Erabaki ezberdinak, begira, Ibaikako brankalde horretan, Pestaña nola ikusten dugun, eta Tiran berriz aurrean, garbi. Hemen berriz, Cabo da Cruz. Cabo da Cruz, ontzi txikitan, Galizian dena irabazitakoa, bai emakume eta baita gizonezkoetan ere, eta kuadrilla sendoa,
aipagarria kuadrilla honetan Maroño aizpak izatez goikaldekoak dira, Ares Arraun elkartekoak eta jaiotzaz mugardozekoak, baina joan zen urtean aritu ziren eta igoera fasean ere bai, gero eseskotan azkenik, bai, barruan dira, beraz horrek esan nahi du, kabok kuadrilla ere mailean indartsuagoa ere lortu duen. Maroño laugarren tosta estriborrean, eta Nikole berriz, Franka. Talent detalle bat ikusi dut, Hondarribiako Frankan, zintatxo txiki bat ikusi dugu, traineru horrekan jartzeko eta garbi. Hemen Garmendia, eta jadanik 2 segundu eder Hondarribiak Ibaikari, 1-2 eta Galiziarrak atzetik. Kabo Zazpira eta, Kabo Laura eta Tiran Zazpira. Begira olatuak, Bai. Begira olatuak hemen garbi ikusten da, bueno, zezulo sortzen diren eta bat. Eta ipatuko dut lehen, esan duguna. Kanporantz lagundu ez, baina enbarazu gutxi egiten du, gaurko olatu mota honek, eta barrurantz berriz poparean ikeragarri lagundu. Bueno, momentuz Hondarribiak Galizian txanda honetako ontzien artean erakutsitako nagusitasuna berriz ari gara ikusten. Beste 400 metro dituzte, balitzaren bila joateko, gogoratu emakumentzat 2 luze eta ziaboga bat, guztira 2718 metro. Eta mazazpipala pasatxoan Hondarribi. Agurtu bio dugu. Gaikako patroia. Ahora atenta a la ola que viene. Vaya, vámonos, empuje de perra, deja en vista. Mano, ya. Ahora, mano, te cacho, Empuja más. ¡Elevo! Eta nobedade garrantzitsu bat Judit Janez, aurten fitxatutakoa, esperientzia handiko arraunlaria, bestetik Zarautze arraun ekartetik joandako Amutxastegi, eta, badalana hemen guztientzat, eta momentuz, txandako 2 euskaldunak aurretik ditugu, eta Tiran jadanik 10 segundu galduta, jo. Bai, eta Kaboko patroni entzun diogu, gune txarra. Horre laugarren kale hori lehen ikusi dugu batimetzean, hor ondo gutxiago egoten da, eta askotan dezente heldu egiten dut. Hau, Natalia Tubio esan ez deno, argi olatuari, Vendor, apríndame chicharki aboga, Claro. Tartea gora, ontzi bat, orain Hondarribiak Ibaikari. Balizara, abiadura handiarekin sartzeko, oso ohikoa izaten da. Eta zerrenda aztertzen, esan dut Amutxastegi, Zarausko Arraun ekartetik joandakoa, baita beste bandan ere, Leire Arrojeria. Beraz, bakoitzak bere mailan indartu du, kuadrilla, eta hor da, Errenteriako taldea, pentsa daiteke, sailkapenaren behekaldean ibiltzeko, esango dugu, euskaldunen artean agian apalena dela, baina ura jarriko du bakoitza bere lekuan, 14. jardunaldia bukatzen da. Ziabogan garbi, 5 eta 58 Hondarribia. Trabez eginda, sartu du miren garbi. Ibaika orain eta oso hurbil Kabo. Ibaikak ere bai. 5 eta 58. Hondarribiak, Ibaikak 5 eta 53, Kabok 5 eta 55, Pasa de bakarra Tiran. Dexente, gainera, 15 segundoko atzerapenarekin Tiranentzat 6-0-3. Eta maniobra ostean, beste segundu pare bat, Ibon, Hondarribiak Ibaikari. Orain aukera gainera, Hondarribiak nahi duena egiteko, eta iruditzen zait, ura lehen ikusi dugu, marea betea 9:30 izango da, eta hemen badakigu batez ere, ura, 3., 4. kale horretatik sartzen dela, badiarantz. Tarteak gora, Ibaikari 2 traineru orain Hondarribiak, Kabo 3, 9 segundora, eta 18ko atzerapenarekin Tiran. Ubera pasaz Tiran nola ere, Hor pasa ez pasa dabi. Tiran gontzia. Ado Hondarribia, begira. 8 segundo jadanik. Tartea gora doa. Garmendiaren agindutara hortxe dira berdeak. Nola esan dion, 8 aurretik. Segituan. Ritmoa markatuz, Eneritz Martiaren estriborretik eta Ane Mendizabal ababorretik Hondarribiaren Begira, Mikel. ontzia. Begira patroiaren posturari. Eta begira, zema jende dugun hondartzan. Batzuk Ubiskinara joan da baita ere, estropada bertatik bertara ikusteko. Ez da hain hurbil, irailean bezain hurbil, urrutiago daude, baina... Gaur goizan hiru atera hemendik, uste hogetatik hemen, Donostian. Albitze egiten entzun dut, ondo ezagota.
Begira, badoa, Hondarribia, Bigarren posturako izango da burruka, Kabo eta Ibaikaren artean segundu bakarra da Gipuzkoaren alde, eta joan da Hondarribia erlojupeko lana egiteko pronto. Eta ongi dator, Hondarribia. Gure zikin hausia izaten da, Hondarribiak duen abantailarekin orain norabide aukeratzeko ere, Kortesek emango dizkio entrenatzaileak aginduak mireni eta badu aukera, Badu aukera horrelako errentaren jabe izan da. 13 segundu Ibaika eta Kaboren artean da bigarren posturako lehia. Gogoratu zelkapen nagusian, Kabok Ibaika baino puntu bat gehiago duela. Vamos a lanzar más. ¡Uai! ¡Uai! Horror. Zuluan 34 pala. Honek, estrio rankekoak Martiaina nola lagundu dion. Askotan, Mikel, olatua dakigu ekarri alderekin izaten da. Etortzen ez denean, segi lanean. Bai, eta lan hori egiteko, talde lan hori ondo landuta izatea oso garrantzitsua da, eta hortan esan behar da, Hondarribiak baduela abantaila hori. Ez duela talde hankaz gora jarri. Joan zen urtekoari jarraipena eman diola. Bizkarrezura mantendu. Hori da. Ibaika eusten ari da atzetik, bigarren tokian dator, Kaborekin ematen du burruka hori azken metrotan erabakiko dela. Momentu segundu bat bi errenteriaren alde, begira, nola ditugun dia. Poparean etortzeko oso gozagarria dago, beti izaten duguna. Hemen ez dira behar 2 metroko olatuak eta ikaragarrizko aizeak, poparean gozatzeko eta olatu biziak hartzeko. Ze burruka horatzek aldean, tiran urruti, ia minutu erdi galduta. Begira, Kaboko patroiak zeinen erraz dakarri. Indarrik egin gabe, tubio begira, eskumuturrarekin dakar trenerua. Hori izaten da seinale ona, erraz dakarren seinale. Ia lanik egin gabe. Begira, zeinen gozo. Eta hortatik egin. Horrek ezan nahi duera berean itxasoaren baldintza nolakoak diren. Itxasoa zakar eta biurri dagoenean, ezin da trainera horrela erama. Eta bestetik trainerua behar den bezala horrekatuta dagoela. 0 kalera bezala, Miren Garmendia. Bai. Errenta hartik hartu dute eta zertarako ibili, bestelako frogak eta egite. Bai, baina begira, abantaila handiago izan du, Abantaila hortxe gelditu egin da, Poliki joan dira segundua pilatzen, ematen du orain egon portuta hor dagoela, 13 segundu Ibaikari 15 Kabor. Olatu Hondarribia, begira, geure aurrean. Azken metrotan sartuta dira jadani berdeak, 160 metro. Orantxe, azkenengo gehiak eskatu ditu, Garmendia patroia. Erlojupeko lanean, zergatik ez, helburua orain ohorezko txandan arituko direnei zerbait jatea da, Ibon. Begira nola datorren, 0 kalera. Baina badia barruan, olatua zabaltzearekin batera. Eta Ibaikako ontzi bat, bigarrena ere bai, hor da Hondarribia. Elmugan hementxe duzue Garaile, Donostian, hor da Hondarribia, bai, 11 minutu eta 13 segundu. Bigarren, errenteriarrak Ibaika, azken txampan hortxe da. Eutxi, ongi gainera Ibaikak, bai, 13 segundu gehiago, hor dator orain Cabo da Cruz, bai Cabo, eta orantxe azken metroak burutzen, hau ere 0 kalera etorrita, tiran, bigarren kaletik Akuariun aldera etorri zaigu. Urrutik gaur ere. Bai tiran. Eta 17 segunduko atzerapenarekin. 11 eta 13 Hondarribiak, Ibaikak 11 eta 26, 13 segundo gehiago. Kabok 11 minutu eta 11 segundo, 17 segundora. Tiran azkena 11 eta 50, 17 segundoko atzerapenarekin. Iragarkientzate tartetxo bat eta berehala gaituzue. Bigarren txanda eskaintzeko prest Donostian gara, gogoratu, Fabrika Banderaren 7. edizioa dugu jokoan.
Arratsaldeon, berriz ere Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Gaztetxo, heldu eta denak hementxe estropadari begira. Hau da, ikuspegia, hau da, zaletasuna jaun Andreon. Fabrika banderak emakumeen zazpigarren edizio honetan, emakumeentzat antolatutakoan, lehen txandan, Hondarribia Azkarren, 11 minutu 13 segundo, bigarren Ibaika, hirugarren Kabo, laugarren Tiran eta protagonistekin dugu Eritz Hernandez lankide, aurrera. Bai, alaxe da, Miren Garbendia, Hondarribiko patroiarekin gaude, zorionak Miren. Eskerrik asko. Bueno, ez dakit, hasiera batean, Kontxako badi honetan gustatzen ez den kale bat egokitu zaizue, bata, ez dakit, ikusi zaitugu ertenda batera 0 kalerantz, ez da ize bilatu duzu horrekin. Bai, pixka bat, saiatu berez gure kaletikan juten pixka botadia 0 aldea, baina, gure kalia defendatzen jungea eta gero bueltan, pixkat 0 aldeak bueltatu geha ere, olatuak irekiteulako eta hoi aprobetxatu dugu. Bai, bueltan ikusi zaituztegu ez, olatu bat baino gehiago harrapatu duzu ez dakit, hori izan alda zure, zure asmoa hasieratik. Bai, ez da olatu asko, baina ikusi dugu zeo-zebazola aprobetxatzeko, demo asko onge azulotan ere, baina aprobetxatu ditugunak erutze zaitun aprobetxatu ditugula eta buruakin jungeala hasi guztua gaude. 11 minutu 13 segundu, nahiko izango alda horrezko txando horretan sartzeko? Ez dakit, oain gaina izia pixkaten mateu bera jungo ala, ez dut uste oso mai altua dago eta hankak lurren euki bar ditugu, albalima da ondo eta bestela bakigun nun gauden. Momentuz disfrutatu eta zorionak berriro egindako lanagatik. Oso ondo, mil esker. Carmen Diaposik eta jator gainera esanaz, itxasoak pixka bat eraman gaitu eta... Gauza asko esan ditu, kanporantz iparmende baldeko olatu pixka bat eraman dula, barruan gero olatua zabaldu egiten dela, ara nola ikusten dugu hemen. Eban ikoitzaik patzen dugu askotan, Mikel, nola zabaltzen den. Eta, haizeak bere egingo duela, nik uste dut, gehiegi ezet, Hondarribiak eta lehenbiziko txandak jokatu duenean ere, nahikoa paixu zegoelako. Bigarren txandako ontziak pronto eta horrezko txandan guztiek eramango dute kamera txikia hor barnean. Eta horrek emango dizue ikusentzuleok aukera zuek gogoko duzuen taldearen lana, bigarren pantalla horretan jarraitzeko, Euskal Irrati Telebistaren alegin berezi bat arraunketaren hobekuntzarako eta ikuskizunaren mesedetarako. Zazpigarren fabrika bandera jokoan, orain artean Oriok 3 aldiz lortu du garaipena, 2019, 20 eta 22an, San Juanek 2, 2017 eta 2018an eta Arraun Lagunakek irabazi zuen 2021an. Lehen kaletik datuak hortxe dituzue Donostiarra izango dugu lanean, bigarrenetik Orio, hirugarrenetik Arraun Lagunak, laugarrenetik Tolosaldea, eta Orio singola beltzarekin Orio eta Arrauna maite duen edo nor. Zergatik, Antonio Oliden handia joan zaigulako aste honetan, 11 aldiz Kontxan Garaili izandakoa, 10 arraunlari lanetan eta bat patroi bezala, 87 urterekin joan zaigu eta horregaitik gaur Orioko arraunlari denak singola beltzarekin digu. Oriotara bakarrik ez, oso bizkorta bera ere ikusi dut lehorrean horrelaz. Gauza asko zan genitzake, Antonioren inguruan, nik izango nuke, bere palmares apartaz gain, garai bateko belaunaldi horren, azkeneko aitzindari, KTP lanak egin dituena eta nik uste dut gaur omenaldi handi bat merezi duela. Antoniok, goian bego eta eskuminak garen zendiari. Gure doluminak, noski, zendiari eta Orioko herriari. Berak ibilbide luzea izan zuen eta Lasartera joan eta Lasarten bizi ere bai eta... Aginak ere bai, irabazi bandera... Donostiarekin, esperantzarekin, azkenekoa. Hori da. Nahiekin, konpastarrekin eta bar. Ztuna aparta. Oso gizon estimatua. Goian bego. Txanda daukagu hemen, Mikel? Bai horixe. Epaileen agindutara azkar kokatu dira, inolako gora berari gabe. Lehen baina motatzea honen orduan. Bai. Ez utziera hori zen, estribor. Estribor eman. Argi, abantean. Bandera, bai! Ona. Hasi da, jaun Andreo. Horrezko txanda.
Gogoratu, biharko txandak, Zierbenen jokoan izango den Eginor banderari begira, gaurko sailkapena kontuan hartuta antolatuko direla. Ez ordea larun batetakoak, hauek sailkapen nagusiak aurreko asteburuan emandakoarekin. Arraun lagunaken jarraitzaileak, Donostian gara, antzeman behar da bai, eta hemen lehia izugarria dugu, alde batetik hori jo egungo txapelduna, aurreko jardunaldian laugarren postuan zelkatu zena Galizian, bestetik Donostiarra, Euskadiko txapelduna, eta oso morales eta aurre moraldia handia eginda gora etorri dena, esan nahi dut, eta arraun lagunak isilik lanean jardun da gero, Galizian azaldu, eta han itxaso zakarra hartan hobeki moldatu zena Batipat Brankaz. Oso ongi funtzionatu zuen taldea, eta gero Tolosaldeak ere emaitza bikaina uste dut. Batipat Poparian oso lan ona eginda, estropada osoan. Kaldeak lagundu ziola, baina horrek inolako meriturik ez dioketzen. Arraunlari guztiei eta Izaro Lestaio fitxatu berria duten oratoiari. Bai hori. Argi ba, Bi segunduko tartetxoa denen artean, minutuko jardunaren ostean. Orio, Branka aurretik sartu nahian, arraun lagunak ere bai, Tolosaldean momentuz gehiago sufritzen laugarren kale horretatik. 36 pala terdian, Donostian. Konparaketa egiten badugu Hondarribiarekin, Tolosaldea bera, Hondarribia baino segundu bat bizkorrago. Tilloak, gaztak ikurte osoan ez ote diren horrela xibiliko, Bai, ematen du orekatuagoa izan daitekela aurten honetan liga. Pentsa ezazue, joan zen urtean Oriok bi bandera izan ezik, beste denak irabazi zituen, eta noski, ligare bai. Eta Miren Garbendia Hondarribiko patroia komentatu du, oso zaila dela lau hauek toki hauetatik kentzea, atarikoetan hitz egin dugu, favorito nagusiak 3 behintzat hemen daude, eta Ibone komentatu duen bezala, demoraldi osoan zehar, horrezko txandan egoteko, favorito argiak dira. Bueno, arraun orain Branka aurretik sartuta, segundutxo bat hori, Tolosaldea posteko atzerapenarekin Ibon. Ez du kalerik onena, nola nahi ere oraintxe pantxa gainean Tolosaldea ateratzeko, Arraunek gozoa, ondo gozoa ere orain, Arrauketa oso asentatuta ikusten ditut, Arraun hori eta Donostiarra. Arraunek, pasaden astean ere, batez ere, Brankaz egin zuen. Bai. Bikaina. Baina, segundu bateko tartean dira, 3 traineru. 2 traineru galdu ditu bi ontzi Tolosaldeak, baina beste 3ak hortxe lehia bizia. Orain ondo gutxiago, Tolosaldeak hemen historikoki, gune horretan Tolosaldea doan horran, ateratzeak gehiago kostatzen da, hori iraileko estropadetan eta askotan, ikusi izan dugu. Eta nioen, Mikel, alako lehia klasetan garrantzitsua izaten da, beti jo ezin da joan, bloke bat egin, eta nolabait ere gurutze abiadura horri, kruzero abiadura horri, eustea, blokean, eta joko dut, argi, balitzara sartzeko garaian, eta batez ere, gakoa balitzatik atera, eta nor jotzen duen lehen. Hasierako batimetria ikusi ez duenarentzat datu emango dugu, Estropaderemuaren erditik joan da hor pare horretan 16 metroko ondoa dago. Eta pantxa paretik alderantziz baldin bazoaz, laugarren kale horretan metro bakarra. Hori da. Zugarrizko diferentzia. Ikeragarria. Beti ere urteko itxasberarik handienean, une honetan ur gehiago egongo da. Bai, eta 3 eta 7 minututan izan da itxasbera, orain poliki badoa goruz. Baina, segundu bat oraindikan, arraun lagunakek Donostiarrari eta hori argi dago Ziaboak garrantzia handi izango duela, eta gero Poparian asmatzen duenak, bandera eskuan izango duela hemendik 20 minutu. Beste detalle bat, Mikel, begira hor, Baborranketik Subane, Uribarrena. Estriborrotik ikusi izan dugu, gerrikoarekin lotuta doa. Eta gutxitan ikusten dira hankekoak lotuta, baina honen joera hori xedo. Subane entenatzailearen kasu honetan Etxabe jaunaren aurrezko kirolaria da. Aipagarria baita ere, arraun lagunaken kontrankian doazen arrobikoak Goenaga Istriborretik eta Kanal Aborretik hau ere espaldan aritzen zen Istriborreko bandan joan zen demoraldian, eta hori da beste muga bat Etxaberentzat, arrobikoekin justutxo dabilela,
eta, bueno, demoraldian zehar hori kudeatzea, ez dela erresa izango. Aitzu, tarte ona hau arraunentzat, 2 segundo Donostiarrari, hori 3-4, Tolosaldeari 10. Hor urbiltzen ari diren neurrian, bai? Hortxe baliza. Abantaila oso ona Arraunek, Bain, ziaboga egin behar dago. Ziaboga bakarra da eta ezin da kale egin. Apelarti eta Arraun... Bai, oso ona. Ai, Donostiarrak estutu du, baina ongi atera zaio. Ongi, eta orain hori jo. Donostiarraren ziabogari. Argi Donostiarraren ziabogari. Polita. Nola? Segundu... Abantaila jandio. Bai, bat behintzat bai, agian bi. Hor Tolosa orain. Arraunek 5:35, Donostiarrak 5:37, Oriok 5:39, Tolosaldeak 5:46, aurreko txandako garaileak Hondarribiak 5:48. Orain, ala eta guztiz hau da datua, Arraunek segundutxo bat Donostiarari, hor duzue goiko lehioan, hori 3, Tolosaldea urrutitxo. Tolosaldearen eginkizuna orain, poparean babestea postu hori. Urrutitxo daude beste 3 favoritoak. Zer den ziaboga, atzetik 2 segundo sartu eta parean Donostiarra. Arraunek asmatu ez eta Donostiarrak asmatu gainera. Eta honek Koruñako itxura dauka goratzen baduzue, Arraun Lagunak Franka sekulako estropa egin zuen, bueltan kostatu egin zitzaion eta Basidurien Donostia garrapatu behar zuela, azkenean metrorik ez. Donostiarari garrantzan, ontzi bateko errenta. Patroiari erreparatu nola datorren. Argi, olatu hartu dut ez du askatu, olatu hause du, 4 segundo. Ez du askatu. Diferentzia gora. Hor balantzan berriz Arraun Lagunak. Tolosaldeak 13ko galera du, Donostiarrak 11 bat, oso osorik hartu du. Eta hori orain Arraun Lagunakekin lehian 2. postua. Zuloan Arraun orain. Estropa da, Mikel. Donostiarrak poparian demoraldi honetan oso lan ona egina du eta ekarri dio horrek bere frutua txapelketetan. Orain Arraunek. Hori Astudillo zen. Informazio horrekin bere neskak animatzeko, baina 3koa da tartea. Begira Arraun, Arraun asko ari da sufritzen, 2 ontzi galduta, Orio 2. kokatu da, Donostiarra ziztu bizian dator poparean. Baten! Lan euritan! Honesta! Nerea Perez. Zata! Hori berea egin du, Hori bigaren kokatu da. Kepesari, hartu du. Hor da. Bai. Vamos en 2! 1! 2, venga! Garaipena duten, hor da Donostiarra. Estropada dagoen bezala, bandera ia eskutan dute, baina bukatu egin behar da lana. 700 metro falta dira, Orioren erronka orain Arraun Lagunaki puntutxo bate jatea, eta hor da. Bai, baina, beti Franka barrura zartuta, olatu bat, eta beste bat. Oriok eta Arraunek ere egin dute, Urrutiago ibili dira, 6 aspira berriro. Nolabaite konfiantza gehien ematen duena poparean, Donostiarra da, hemengo lehia honetan. Bai. Orain, begira, hori irudioetan garbi ikusten da. Donostiarra olatu bat aurretik, Orioren aurretik. Orain hori etorri zaio olatua. 5 metrotik bera, 280. Eta aurretik Donostiarra. Etxean garaile izatea gauza handia da. Joan zen urtean Oriok irabazi zuen, Arraun 2. Donostiarra 30 segundora. Beitu non landatu diren gauzak Rufo Urtiz berearen zan. Begira Arraun orain. Arraunek orain hartu du. Ikuste, onuntza etortzen ari direla Uarte aldeko biak, esan dezakegu bai Arraun Lagunak eta Tolosaldea, zerbaiten bila, Arraun Lagunak 2. kokatu da orain, 5 segundura, eta hortze du beste bat, beste bat. Ez noski Donostiarrak ere bai. Olatu bat aurreti bai dato. Hori da.
Donostiarraren franka. Bandera. Ai, bea Donostiarrak ikeragarri orain hartu du. Bai, zugarria. Diferentzia gora, 7 segundo arraun lagunaki, hori 10, Tolosaldea 24. Konparaketan hala ere, Tolosaldea 4. izango litzateke, Hondarribia baino 3 segundu bizkorrago. Denak paborrera. Argi joera honi, denak paborrera. Barrura. Eta hementxe da, gaur, etxean, fabrika bandera, Donostiarrak eramango du. Azkein metroak egiten, hortxe Donostiarra, ikusten duzuen ondik. Badoa, garaipen handia Donostiarrarentzat. Fabrika bandera, hortxe da. Aletik. Bai! Donostiarrak 10:45, arraun lagunak bigarren, bai arraun, 3 segundura, azkenan hurbildu egin dira. Bai. Eta hemen dator Orio, bai Orio, 9 segundu gehiago, egungo txapeldunentzat. Eta Tolosaldea, badator baita ere, estropaderemuaren erdikaldera etorrita, Tolosaldea orantxe, azken txampa burutzen, horta, bai Tolosaldea, 27 segundora, honek esan nahi du, azkenean, momentuz behin-behineko datua da, Hondarribia Tolosaldearen aurretik kokatuko litzatekela, eta tartea 500 besterik ez. 500, behin-behineko datua, aurrera erit. Orioko Nadeta Agirre ikusten dut, Asarre ez dakigun horekin edo zer gaitik dagoen Asarre hemen patroia, gu orain Donostiarraren ontziragoaz, baina horixe jakin dezazuen oso Asarre dela hemen patroia. Bueno, hor da datua. Donostiarrak 10:45, arraun lagunakek 10:49, arraun lagunak eta Orioren arteko lehia hori oso garrantzitsua, era honetan arraun lagunakek eutxi egin dio lehen postuari, sailkapen nagusian, 15 puntu izango ditu, Donostiarrak 14, eta gero Tolosaldea eta Orio. Ea zer gertatzen den 4. postu horrekin, ba orain Tolosaldearen aldeko koska dago, Tolosaldea izango da sailkapenean 4. 11:12 eta 46, eta Hondarribiaren denbora 11:12 eta 86. Bideo finixarekin hori xetu eta gero 40 gehiago. Hau da sailkapena, eta datuak zehatzak dira, epaileek tramankulu guztiak erabili eta gero emandakoak. 10:44 Donostiarraren denbora, eta erne marka berria da eta 10:49 zen marka, orain 10:54 eunenekoak ere apuntatu, nahi baduzue, 80. Eta gero arraun bigarren, 3. Orio, 4. Tolosaldea. Eta zelkapen nagusian, arraun lagunakek 15 puntu ditu, Donostiarrak 14, Tolosaldeak 12 eta Oriok 11. Eta bestetik, Hondarribia jarraian duzue zelkapenean 8rekin, 5 Ibaikak, Kabok bezalaxe, eta Tiranek 2. Aurrera eritz! Zorionak Nerea, momentuz behintzat demoraldiko patroiriko berena, eta gainera etxeko estropada irabazi, ez dakit, posa nagusi ez da sentitzen duzu orain. Bai, eskerrik asko, bai, oso pozik gaude. Etxeko bandera irabaztea, kristona da. Ez dakit, nola ikusi duzu estropadaz, ikusi dugu brankaz gaur ere arraun lagunak oso ondo erten dela, baina poparian momentuz behintzat erreginak zarete. Bai, oain arteko estropadatan ikusi deu, brankaz ez deula oso ondo asmatzen, eta buelta ondo ematez egula, orduan gaurko helburua zan Ziabogan aliketa gertuen eotea, eta bueltan ja dakiguna egin deu. Ziabogan asko arriskatuta azkenan ondo, joan da, ez dakit, nola zer pentsatu da, zer egon da patroi honen buruan. Bai, preparatzeko esan diot, eta momentu baten nik eba izan detorsora barruti joa, eta behan kriston konfiantza dauket, eta ondo atera da azkenen. Ze denboraldi espero dugu, aurreko urtean Oriok 2 bandera soilik galdu zituen, dagoeneko 2 galdu ditu, ez dakit parekotasuna, hemen berdintasun oso handia dago. Bai, nik uste berdintasuna oso handia dela, aurreko Tolosak bigarren gatu zen, nik uste hor gaudela 5 ontzi oso berdintxu. Zorionan ere eta disfrutatu merezi dezueta. Eskerrik asko. Hori posa, Nerea Perez patrontzan gaur oso ongi, eta talde osoa dabil ongi.
patroiak garrantzia handia du, baina arraunlarien laguntzari gabe eta entrenatzailearen jakituria eta abilezia falta baldin bada, ontzi hori ez da ondo orekatuta joango eta ez da bizkorra izango. Dena behar da, Mikel, eta ni nabarmenduko nuke, askotan aipatzen dugu. Gakoa eta Euskotren Ligan aregiago Ziaboga bakarra delako, alegia. Ziaboga eta ondoreneko minutu terdian. Eta gaur, Donostiarrek estropada, 10 minutu eta 44 segunduan, baina une erabakigarria nire ustez, Ziabogan atzetik sartu. Parean edo aurretik atera, eta lehenbiziko olatuarekin hanka. Horrek, ikeragarrizko iraulia ematen dio, ez bakarrik, azterketa buruari baizik kirolariaren eta taldearen sentitzeko erari. Horri irabazi du, bandera nire ustez, eta bestetik, beste joera bat dagoeneko gaur berretsi dutena. Gaur gaurkoz, Popare, hobeto dator ontzi hori, bestea baina. Eta brankaz hobetakoa arraun. Zein da kontua? Poparean olatuak ongi aprobetxatuta, segundua pilatzeko errestasuna handia dagoela, gaur ikusi dugu hori. Gaur erakutsi dugu hori Rufo Urtiz berearen eskifaiak. Bueno, bestetik, jadanik hementxe dugu, demoraldi honetan bigarren estropada, 8 trainerukin emakumeen lehian. Asko aldatuko da, aurtengo liga, 8 hauek lanean ditugula. Izan daitezke goraberak, izan daitezke aldaketak, eta hor gorabera horiek benetan azpimarratzekoak dira, eta aberastasuna ekarriko diote ligari. Aurrera eritz! Bai, komentatzen duena, post izugarria etxeko bandera irabazi dute Donostiarrakeko arraunlariek, eta, kuriositate bezala, hemen estropada amaitu eta ziztu bizian, epai etorri zai esaten gaur baten bati, ez dakila nori, baina kontrol antidopina tokatzen dela, eta preste egoteko, neska. Hor da Rufo Urtiz berea, bere neskak orain agintarien ontzira joango dira, eta, lehenbizi arraun lagunakekoak ditugu hortxe bertan, liderrak dira eta jaso egingo dute elastiko hori, eta gero Donostiarrakoak izango dira hor bertan, ez daude oso urruti, 50 metrora dira, eta jasoko dute, noski, gaur irabazitako bandera. Garaipena ezinezkoa denean, Ibon, ez da txarra bigarren postua. Hori egin du honetan arraun laguna. Hor kontua, lehen egin dudan iruzkinaren baitan, beste aldean nahi baldin bada. Arraunek estropada zoragarria egin du, Frankaz ondo, Ziabogan ez du asmatu, hori gainera etorri zaio, eta estropada amaiera ere kategorikoa. Baina hor, 5. minututik, 7 bitartean, Donostiarrak zabaldu dion tartea, hori izan da gaur, estropadan, Gakoa, Giltza, hor erabak. Bai, errekuperatu du zerbait, ibili da urruti, bukaeran 4 segundoren bueltan izan dira. Azkar sartu da, gogotik. Bai. Nik uste dut, erabaki hartu dutenean, eremuaren erdikaldera etortzeko eta akuarion aldera pixka bat jo dutenean, hori lagungarri izan duten. Zenbat erakusten eta irakasten dugun itxasoak. Ura gorantz eta denok uste dugu 4. eta 5. kaletik hobeto sartzen dela, eta dagoeneko pitxan da jokatuta, traineru guztiak paborraldera bezala zergatikan, haize handik sartzen da, olatu horrela irikitzen da, eta lehen Miren Garmendiak esan du. Olatuak nola zabaltzen diran, irik egiten da, eta norabide horri, heldu dio. Bere elastikoa, CaixaBanken elastikoarekin hortxe da, liderra, patroia, kasu honetan Andrea Astudillo, bihar bere jaioterrian, defendatuko du hori, bera Zierbenakoa baita, eta erabat txertatuta dago, arraun lagunak elkarte horretan, ikur bat ere bada bera, baina bihar jaioterrira hurbilduko da. Eta Donostiarrakoak ere, hortxe dira, dida batean hurbilduko dira, saria jasotzera, eta lehenengo aldiz 2023 urte honetan bandera Donostiarra arraun elkartearen zat. Alberto López presidentea ikusi dugu hor, agintarien ontzian, eta ez da zerra izango gizona. Hemen patroien zelkapena Euskal Irrati Telebistak eskainitako sariari dagokionez, zelkapen hauxe da Miren Garmendiak 8 puntu, Kaboko, Estela Kabok 7 puntu. Eta zelkapen nagusian, Garmendiak 15 ditu, Nerea Perezek 12, Tubiok 11, eta gero Estela Kalu dugu, hain zuzen Kaboko
patroi gaztea. Euskal Irrati Telebistak eskainitako saria duzue hori. Eta oraintxe garaileak Nerea Perez patroia, Borja Rodrigo jaunaren agurra asotzen, eta elastikoa hortxe duzue. San Juanen ibilitakoa, Mikel. Bai, Goñi Andereak eskainitakoa. Hortxe da, lidertzan eta sariak biltzeko garaian Donostiarrak egia zen, momentuz oso sasoiko batzen gaituzten emozioak. Euskal Irrati Telebistaren leloa, orain beste sari guztiak Goñi Andereak Euskal Irrati Telebistaren izenean emandakoa posik hartu du, baina etxeko taldearentzat laguntza uste eskatu diola Borja Rodrigo jaunari. Hartuko du azkar asko itura, denboraldi ona egiteko badu bai itxura talde honek, eta bandera Gabarain jaunaren eskutik Donostiako kirol zinegotziak emanda, hortxe da banderarekin Presidente ere gustura. Nerea Perez Donostiarrak Ziabogan eta batipat bigarren luzean erakustaldia eman du gaurko honetan, eta tira batean bizkor ontzira, eta berehala gizonezkoen lehia hasiko da, ea minutu batean arraunak goian dituztela ikusteko moduan garen, eta iragarkiei jarraien egingo diegu tartea. Zimel askua, patroia. Eta beste xetasuna, Mikel, bandera beltzik, antxogaraian eta kofradietan jartzen dutena bai, ez dakit ikusi ote dudan. Bandera beltza, bere propagandarekin, bere anuntzioarekin, alde batetik beltza, eta bestetik txuria eta iski beltzak, ez? Piraten bandera. Deigarria. Gora raunak! Zorionak! Donostiarri, jende asko bildu da, hau da irudia, Donostiarra nagusi, fabrika bandera, bere zazpigarren edizio honetan irabazi dute Donostiarrako emakumeak, eta lidertzan Euskotren Ligan Donostiako beste arraun elkartea. Donostia arraun lagunak, iragarkiak, eta jarraian gizonezkoen lehia Euskolabel Ligari dagokion 3. jardunaldi.